Itxasarea da Eusko Jaurlaritzaren sare bat, zentro batzuk daude, bilibidat egiten dugu hemen, horren inguruan, azken meategiak, da paisaien aldaketa, mineralak, arrokak, garai hartako lan baldintzak, badago ingurumenari buruzko gauzak, baina gero ekosozialak eta ere oso garrantzitsuak dira, eta horrezatik helburua da, pixka ez bakarrik ezagutzea zonaldea, baizik eta ingurumen alde lan egitea, eta gero pixka bat hori gizartea modu batean pixka bat aldatzea. Tortzen gara Sestaotik, Angela Figuera Institutotik, tortzen gara helburu desberdinekin, bai, bata da haiek zonaldi hau ezagutzea eta gero beste helburu bat da ekologikoa, jakiteko zer gertatu zen hemen. Garapen jasangarria hemen kontrako izan zen, 20 urtetan dena aldatu zuten, burdinara eman zuten eta paisain aldaketa izugarri izan zen. Hasieran paisain naturala egon zen, eta gero meategin garaian ilargi paisaia edo basamortu bezalakoa. Izan zen eragina, basoa desagerpena, hori lurzoruak, kutsadura, eta orain nola dagoen, hori da iguala harritzen duena. He aprendido sobre la historia de la arboleda. La importancia que ha tenido esta zona y el País Vasco en la industria. También sobre la importancia de la protección de este ecosistema. Liburuan dagoena ikustea ondo dago, irakastea ondo dago, ikastea oso ondo. Baina botak lokatzez beterik izatea hori ez da ikasten liburu batean, ez da ikasten inun. No creo que hubiéramos aprendido lo mismo sin venir aquí. Me la aprendería para el examen y poco más, pero no lo sabría como tal. Hay gente que te explica mejor, que ha estudiado estas cosas, que sabe mucho más del tema que, por ejemplo, leer un libro, ver un vídeo. Hace mucho tiempo la gente aquí trabajaba, en circunstancias un poco deplorables, como decirlo así. Hemen gertatu zena, gaur egun badakigu leku askotan gertatzen ari dena. Hay niños que a nuestra edad están trabajando extrayendo piedras preciosas y minerales para crear luego las cosas que consumimos aquí. Gaur egun ez garai batean baizik eta gaur egunean lan egiten dutela eta ez dela zilegi honela egiteak. Ikusten dira aldaketak, haien ikasleen aldaketak. Berriro horrekin harremanak izaten dituztenean, adibidez entzuten dutenean zerbait, irratian edo, ja beraien iritzi propia daukate eta hori importanteena da. Lo más fácil para ayudar aquí localmente, no contaminar, cuidar el medio ambiente e intentar hacer un mundo mejor hacia las demás personas. Para que, por ejemplo, en un futuro mi familia o mis hijos puedan ver lo que yo veo en estos tiempos. Zaila da, baina pentsat hori bakoitza bere etxea eta gero gizartean denon artean, gauza txikiak, beti izaten da, ez da gauza txikia, aldaketa handiak lortzen dituzte, ez da.